El subidón de estar aquí todos unidos se pierde un poco cuando piensas en el motivo. Todos distintos con su rollo y con su estilo, pero es hip hop y hay que dejarlo bien clarito. ¿Te has parado a hablar alguna vez contigo mismo? La vida puede ser de otro color si se habla de racismo. No vengo a dar un discurso de derechos humanos, ni vengo a contaros una de romanos. Es la lucidez frente a la estupidez que existe. Yo me pregunto dónde empieza y dónde acaba el chiste, o el desplante al vendedor ambulante, que es otro currante con familia y un futuro por delante. Cada uno es único en su especie, no hay motivo ni razón para que se desprecie. Es el temor a la igualdad, ignorar lo diferente, pues nos separa una absurda clase social permanente. Máximo odio por la mínima razón, no hay color, no hay comparación, tan solo otro episodio donde el más intolerante fascismo no se cura leyendo y el racismo viajando tampoco. Por muchas canciones que hagamos, por mucho que nos manifestemos, por muchas víctimas que sufran o caigan a lo largo del terreno, no nos concienciamos, así nos va. Y en el artículo número 1 escrito está: nacemos libres e iguales en derecho y dignidad. A ver, ¿por qué es tan difícil llevarlo a cabo fuera del papel? Alto, bajo, feo, guapo, negro, blanco, ¿qué más da? Dentro de 100 años todos calvos bajo tierra, va. ¿No has probado nunca conocer a un extranjero? Fíjate en los niños, ellos saben de qué va este juego. Y es que la raza humana es un crisol, y el que no pueda ver belleza en esto no merece ver el sol. Paso el relevo al compañero para este mundo nuevo, el del triunfo del amor contra el miedo. Cuando la bestia racista siente rabia y muerde, cuando la fobia se contagia y hierve, acusándote de no ser igual. Cuando en un mundo global buscar comida en otra tierra te convierte en ilegal. Cuando la ley de extranjería te atrapa sin motivo y la hipocresía tapa sus ojos y sus oídos. Racismo y marginación, cuando solo ven la piel y se olvidan de mirar al corazón. Nadie te pide que salves el mundo de su dolor. Todos perdimos la fe en un futuro mejor. Esta vida es tan cruel y tan canalla que lo entiendo. A veces ser honrado es como mear contra el viento. Pero no mires el color de mi piel si realmente lo que quieres es saber el color de mis billetes. Terremotos, huracanes, guerras, hambre. El racismo está en los bolsillos del hombre. Respira del todo esta brisa, ponte en la piel del otro a ver cuánto dura tu sonrisa. Muestra respeto al desigual por sexo, ideología. Getxo kultura anitzeko udalerria da, eta berton nazionalitate batzuk bizi gara elkarrekin, atzerriko jatorria duten getxostarrak 7% izanik. Azken hamarkadan gertatutako egoera da hori, bere aspektu positiboekin, zailtasunekin eta arazoekin. Eta hori da 21. mendeko Getxoren idiosinkrasia. Getxon aniztasunaren kultur artekotasuneko gestioaren ereduaren aldeko apostua egiten dugu, aniztasuna gehigarritzat, zerbait positibotzat hartzen dugulako. Hiri eredu honetan ez dugu nahi etorkinekiko desberdina denarekiko pentsamentu negatiboetarako tokirik izatea. Horiek argi eta garbi kaltegarriak direlako auzokideen arteko bizikidetza onerako. Horregaitik oso garrantzitsutzat jotzen dugu aurretik Bartzelonan martxan jarritako zurrumurruen kontrako estrategia sustatzea. Jakin badakigu oso erreza eta ohikoa izaten dela aurreiritzi eta estereotipo negatiboetan oinarritutako etorkinei buruzko zurrumurruak botatzea eta zabaltzea. Horiek ez daude inoiz benetazko datuetan oinarrituta eta horregaitik uste dugu oso garrantzitsua dela komentario horiek geldiarazteko eta bertan behera uzteko lan egitea. Udalak hori lortzeko lan egiteko erantzukizuna du, zurrumurru horiek udalerrian bizi garenongan mesfidantza eta hormak altxatzea baino ez dutelako egiten. Getxon kohesio sozialaren alde lan egiten segitu nahi eta behar dugu. Ni, alkate bezala, oso harro sentitzen naiz udalak bultzatutako zurrumurruen kontrako agenteen plataformak elkarbizitza erreztu nahi duten beste ekimen batzuk sortzera lagundu duelako. Getxon lan soziala eta elkarteen artekoa bultzatzea ere ezaugarri delako, gainera ikuspegi berritzaile batetik. Eta uste dugulako pertsona bakoitzak bere eguneroko esparruetan eta harremanetan ahalmen eraldatzaile handia duela. Esate baterako familian, lagunekin, auzokoekin edo lanean. Zurrumurruen kontrako estrategia epe luzerako programa da. Zaila da bere etekinak epe laburrean neurtzea. Beste hiri batzuetan, beste erakunde batzuek eta beste entitate batzuek sustatutako antzeko ekimenekin koordinatzea beharrezkoa delakoan gaude. Kontzienteak gara beste udal batzuek Getxoko esperientzia hurbiletik jarraitzen ari direla eta partekatzeko prest gaude pozik gainera. Espero dugu 2014garren urtean sinergia horiek guztiak indartzeko balio izatea. Beraz, estrategia sustatzeko konpromiso argia dugu eta baita zurrumurruen kontrako sarean pertsona gehiago sartzera animatzeko ere guztiz guztion mesedetarako izango baita. Y el problema se queda cuando lo niegan. Supongo que no hacía falta ni decirlo, les queda claro, no, el rap está contra el racismo.